Posturio asko itxosu zare sozialetan. Ez dut uste, gila noixian behin, hori pixkat engagement hori igotzeko, kamisetak kendu berra daola. Sare sozialak kontzientziatzeko modua dela, eta kontani adibidez begano naiz, informazio asko lortu izan dut, beste komunikabidetan lortu izan ez dutena, ez? Eta zein izen daukizun polemika handixena eukibozu? Historia bat jarri nun, eta ni 14.000 jarraitzeen eskan orduan, eta txikitu nun posta, literal, bai idolota bialdiz dominatu dulzeidak. Ostras! Elezkun inez. Nola ez ez? Ez que keston nazka mati desinde. Ez que nik jonekin gaina relazio toksiko ukiet batzutan dejar de... Oske gauza? Bizka fuertiak. Zuzein esaten za unfollow itzazule? Bai, behin baino gehiago. Elkarrizketa baten kontauzen duen adimen handiko pertsoniza dela. Bai. Zer da hori? Modu asko daude nik uste hori ulertzeko eta inteligentzia ulertzeko. Baina, zeba pasa zenuen hain gaizki diot, osea, zuk ze aurre iritzi zenituen? Betianik eta nire inguruko danak, nire lagunak, danak bakie bitxorraro da naizela. Ligatzeko aplikazioak ez ditut eraritzen, baina bai da bat eraritzet fil izen haula. Jende oso irikila da, bai mutilo aineska, eta gehi esan da, jende guai aurki du. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan sabes. Can you handle this? Isildu! Vale, a ver, kontatuko dugu. Kaixo, egunon. Kaixo, egunon. Bueno, egunon, edo gabon, edo sos izatearen, ze gaur eitxuaz, 0 minutulo. Bakizu izlandan hori memi, mis ganas de trabajar, eta de repente agertzen da, eta den da bolita bat, 0. Nire loindako minutu gaur. 0. Literal horina. Bari, zazpi. Baitia, gaur bereziki esango nuke grabaketa guztien artean, hau izan dela oberen egin dudan aldia. A ber, ez pentsau gau pasan euna zela, Da, zistitis eduketelako eta ezin izunerik. Bai. Broma da, bai. No, kari, benetan. Broma da. A ber, sin más, posten azu gaitxi zeitz, baina tranquil egon, ikusto sumun aktibana. Gaur altzauna ezaot. Bueno, malen, guazen hartza hau, aktitude honaz, positiboki, piniot kotxin. Patxangeo, postu inau, eta esaut, ala, bale, listo, tiki. Bai, hori, zu aktiba egongo zarela argi dago, ordu bat, 2 ordu, 3 ordu edo 7 ordu lo eginda, eta nola hasi zaren tiri, kontua da entzulei esango diogu dela komunean, hau grabatzeko prestatzen. Goizeko 9 dira, bale? Goizeko 9 eta 06. Eta hasi da, piri. Eta, claro, a ver, niri gustatzait lasaitasuna. La tranquilidad es lo que más se busca. Pues la tranquilidad es lo que más se busca. Llegas a otras piscinas de aquí de Teruel y hay un montón... Ez dut jarraitu darez al día. Algunas veces, no. Bueno, hori. Gauza bat esan behar dugu. A ber, bitxu, azegin kontetan, behin, lekeitxora junitzela eta entzule batek esaztela... Ostras, azako entzudeza itxuet, pioa guztate zuen podcasta, eta gainera deskubri duotenetik Podimon zauezela, geixa entzutot. Podimo? Eta ni pentsonan, Podimo? Eta, konfesaukotzuet, entzuleu magizimi da, baina pentsone bala barrutik, bueno, guzurri izango da, zen idakiala Podimon, gure entzuletaz deskonfiatzen, Ezakienaren Podimo da audioplataforma bat, guau daukagu moduan, Podimo dago Espainian, hemen guau daukagu. Baina zesan egot ez tala etxeko plataforma bat, ez tala ETV-ko plataforma bat, orduan, bani pentsane ban egon eskero abiso emiko eskuela. Bai. Ez? Karo, hau, kontua zen nola azaldu hau, difamaziotan sartu gabe. Bada ezpada, esango dugu, enteratu ginela, Podimon gaudela, eta orduan, entzulei mezua. Entzun, beste lekuetatik. Ez eman Podimori ikustaldiak. Ezagun maun, ETV-ek ez da igoten Podimora, bueno, ez dakit nok igoten daen Podimora, baina ETV-ek ez. Orduan, zuek entzun guaun, entzun gazteako YouTubeen, entzun geure plataformetan, eta holan, bagutzako benetako visualizazioik izango dira. Hori bakarrik. Eta ez dauko bezer Podimon kontra, ni Podimo bepagetot. Bai. Erabiltzailea gara. Baina, bueno, kilometro 0 beti hobeto. Gu ez dugu xentimorik ikusten hor, Podimoten. Bueno, total, da hori haitzi, zelan zurazti? Oso ondo, pozik. Uda bete-betean gaude, uda asko gustatzen zait, esan genuen. A ber, kolori, repaso ingeu? Repaso ingeu, esango, ojo, ez kritikatu, zehazte hontan,
Bai. probatu dut autobrontzeadora. Esan otzune? Zurea ez, beste bat. Ze, esmas, ikusi nuen atzo. Autobrontzeadoraz hitz egin genuen atal hori. Bai. Ez nintzen konversazio hortaz Ja, akordatzen. neu, zen nintzen akordetan. Entzuten nuen esaten nuen, zer, Bai. momentu hau bizi dut. Ez que apirien grabo gendun. Bai, ja. Eta gaina grabazio momentutan nik askotan gero ja lapsusek eukitxoitxu. Tipo, astu itxatea, hemen pasean dandana astu itxatea. Bai, ba hoxe, ez dakit, karo, zuk ez duzu igartzen, baina benetan bitonito igo direla, Peskati gertotzut, petxun batez ere. Petxun. Tia morena za. Karo, jarri baruta aurpegian ere, bai. Morena za. Ez que ez dut ikusten, eta ez dut horrela egin nahi, porque papada aterak. Bai. Ke guai. Karo, gero menazean ez. Bueno, sin más. Ondo. Bai, sin más, hori. Hobeto berez autobrontzadora emon, euskixen azala maltrateu baino. Bai, badakizu Hobeto. ezein den nirea? Tia, itzi. Zer? Hori marki. Txarra? Akortasari aurrekun, ze bizo nire mejoresen zau eze. Akortasari aurrekun igone bala mejoresa. Inok ez deixela erosi ulako horixo hau. Basan marka horretako. Literal, erostot nire biziko ilusio danaz horixo bat, 22 euro. Rekomendaute, claro, denda hortako dependienta Laura batek. Eskanesen gatik. Ez, denda hortako dependienta batek. Emototu lan, tanta bate, eta gatzeate ula oso, con efecto mojau. Urrengo gunin be, holan duretaban. Osea, dana pringoso koipetzu edoz lan, eta zenaban jazta. Osea, Ja, baina ez da berdina uleko oli... ez, baina gero... Olioxu? Olixu. Baina gero, justo igoneban hori, tapio bat jente asiaten mejores erantzuten da nakasteatez. Eske hori marki, eske nik deuket marka horretako ez dakizer, eta fatal. Nik deuket no seke, eta fatal. Eta danako lan. Bai? Tia, que golpe. A ber, kari, igual justo hori ondo jungatzen. Bai, benetan. Ba, listo. Si oso birala da TikToken eta. Ba, listo. Ni jauzi naiz, hortan. Bueno, geixa ez eta dugu... jo, behitu petxoa, tu! Bai. Autobronzaurak baloretako aitzi, ez da zirako efektu ikusi bier. Ikusi bida ia zelan juten dan. Zenbateko epean. Ez da jun epin, dinot, batzu juten di, uniformeki. Eta beste batzuk rontxonetan. Ez que nik eukinan bronzador bat, jute zanin nitzela dalmataz. Bai, exagerada, tia. Ez, literale. Beitu, Gaina Carmen hemen batzuteko bat gaizki esan. ematen du daukadala Ja. zala zikina. Baina, bueno, ondo, a ber. Dutxatzen naiz. Nik esan eban aurrekun, ez itzuetela marki esan, nahi boze galdetu niri preotik, hori ondo juten da. Vale. Aizu, ze fetxatan gaude? Segunda gaur. Carmen aurretxu igual. Zapato azule pasada, San Bai? Pedroak pasadira... Bai. Ostra, bordun, Carmen gozi gertot, ja. Datorren astin Carmenak! Ai, Dios. Ai, lesaka! Ai, bale, Vale, ordun. bueno, suposatzen da gu egun batzu barru lesakan gaudela. Bai, hor ikusiko zaitxu egu. Lesaka, que fuerte, eta gero Carmenak, akordau, ustaiak 11 egun potentienak. Bueno, sin más, beste zer komenteako baukeu? Ez, esango nuke ezetz. Ez. Sin más, tiztitezaz nahuela. Animo, Animoten tia. botzuet. Arandanoak oso onak, eh? Gero, ez tozti ezerrein, gero urgentzietan hoi ondarure, eta hori da nire astontako Oso ondo. egoeri. Ba, animo, tia. Bai, Ez dakit zer esan. bai, sin más, emon dau, ziztitiz baino dauketela menu mi. Baina hilekoarekin ere Be zaude. bai, eske dana dauket, pa, kompleto. Eta horren omenez jarri duzu Gorrixe? gorrixe. Berez ez. Ah, bueno, ez queda bien. Alentzuraren galdera aste honetan. Ai, ama, Aste vale. honetan bidali digu Alexa Erduik bidali digu. Alexa Rduik, vale. Ze galdera ino, Alexa Rduik. Honek daukau zain bat, osea, Ja. entzule jakin dauzkagu hemen Nacho batzuk, baina Baziku kartu biherri nahi barik. tximitxurri usain bat. Pekotz Nacho kartu nitxun. Aizbait bizi izan duzu esperientzia sobrenaturalek? Ai, Alexa Rduik. Ke maja! Ke maja. Rduik. Bueno. Imagineta za malen Rduik eukitxa bizna, oso guai da atzen da, Ez baina Malena Ltuna. Malena Ltuna, ja. Bueno, Bueno, vale, ya está. edo zer, eskerrik asko Alexa, Rduik. bukaeran erantzungo dugu gonbidatuarekin batera, Bai. vale? Guazen emota paso jonkarea gai. Bera datorrona gaur. Berarte!
Furgonetan etorri da ez dakigu Zumaiatik edo gaur nondik zen nomada da, baina gogotsu gaude bera ezagutzeko. Lehenago ere ezagutu gintezkeen hirurok zerbait irabatzeko proposamena jaso baikenuen, Basque Brand moda sostengarria ardatzuen markaren sortzailetako bat da, Bangladesera egindako bidai baten ostean sortu zutena 2019an, eta ingurumen aktivista zein eduki sortzailea da. Bere lana iraunkortasunean, kontzientzia ekologikoan eta bizimodu kontzientean oinarritzen da, eta horiek partekatzeko bere sare sozialak erabiltzen ditu. Bera gehiago ezagutzeko gurekin dugu Jon Kareaga Matizidor! Egunon. Hemen jarri diazu, Bueno, sarena. Hau Googleek dio. Bai. Osea, ez dugu guk asmatu. Eta Googleek ere ez du asmatu. Eta Googleek gauza asko esatoitxu. Adibidez, haitzik esan dago kamaratik kanpo, pilo bat edade dukezu zela Googleen arabera. Hogeta bat, hogeta zazpi, urtezketan jarri izan naiz, bai. Bai. Arki. Zango dugu emetik. Hogeta zazpi urtezkat. Osea, 80 Zue baino bat zorro, bai. Vale. Bai. Jon, normalin aztega galdetzen iaz lan zau esan, momentu hontan, baina lehenengo hasikoa esaten, guirurok eoginela, deitxute, proiektu batako, azkenin esan aurten. Igual berak ez dakiz. Ez nik ez da dit, zerra. Ja. Lehenengo aldia, entzutete, esan dezuenian, zera deskripzioan esan dut. Zer? Ez que, a ber, gu heltzen gara edo zerrera, osa diot. Bai. Guri dei bat egiten digute eta esaten dugu, bueno, ba igual bai. Karo, lara egin behar dugu. Ostra, baina oso fuerti da. Zu, Jon, dagoneko proiektu itxoin, proiektu asko dauzkaz, ez dakiz zer, ulertzen dut proposamen horri ez esatea edo. Dei bat egin ziguten. Ez dakit zuri egitera heldu ziren edo ez. Guri bai. Eta guri, utzit ez du inguratzen, Jon. Aitzi gauza bat, abisan gotzut, ez asko kontau, kontuz. Vale. Bai, claro. Zen proposamen bat, eta guri deiean proposamena bota ziguten proiektu bat egiteko, vale. Edabideetan zerbait, vale? Eta dei hortan esan ziguten zuek eta Jon Kareaga. Vale. Saio, bai. Irurok, bai. Ginen irurok, bueno, enoi esata zeitzen, baina ginen irurok, baten. Listo. Esan tapitido jartzia. Vale, ginen irurok, programa baten, tipo probetan, eta esan tipo, ez dakit igual ez. Zen gehiago en plan... Vale. Bueno. Bueno, listo. Karis, ez zigule geixa kontau, listo. Bueno, gero... Ya está, gero salto que Bai. perfecto. Zuk ez dakizu ezer? Igual, sonatzi zoze, baina ez dakit hori izango. Bueno, orduan esango zuen. Ez dakit. Bueno, Jon, oita hoin benetako galderi, zelan za? Galdera saia. Bai, porque es que normalmente erantzuteu baetz, baina, bueno, batzutan, atzian gauza gehiago daude. Baina, bueno, momentu enten ondo, Zumaira etortzeko desiatzen dago da pasatzeko desiatzen hemen, beraz, ondo esango du. Benetan, nahiko ondo nagolako. Zumaiarra, etxerako moukua, Zumaiarra, ostras! Baina Zumaiarra bai, baina momentu hontan zelekotan bizitza. Hain bizi naiz Bartzelonan, baina, bueno, Bartzelonatik gutxi pasatzen naiz, hain naiz dokumental bat grabatzen Murtzian, gero beste Aturdai baien, orduan furgonetan juten naiz tahan loitet, bueno, en fin, gauza, Bartzelonan gutxi hona naiz. Furgonetan bizitzarela esalik, Bai, Bartzelonan furgonetan, Zumaian, hiru etxe bezala eskat. Vale. Furgoneta jakin daiteke ze furgoneta den, bueno, zaretan ima. Ford, matrikulatu dena jartzen zaretan. Vale, jo. Ja desistiu dut, zentzu. Eta ze dukezu barrutik, superkurraute ipinitxe tipo Zara Home. Bai, hasi. Bai, oso goxo. Dana agurrezkoa. Bai, oza, postureo asko, bai, Bai. Postureo asko itxosu zare sozialetan? Nik? Bai. Galdera eta zuek esan. Ez dut uste, gila noixian behin, hori pixkat engagement hori igotzeko, kamisetak kendu berra daola. Titulara duko de repente! Wow. Nazkagarria da, hola, esati. Bai, apur bat nazkagarria bada, Bai, nazkagarria. Eta sare sozialetak nik kriston relazio toksikoa zentzu horregatik. Osa, adios, nik ingurumenak eta zerbait konpartitzeten nian, jendeak ez du nahi hori ikusi, egia esan da. Nahi ditu beste gauzatzuk ikusi. Ai, ama, eske, justo honaz lotute, justo atzo ikusin deban, etorri zan ona Andrea Arrizabalaga, bebai, bueno, beran burruki deukela veganismoaz eta atzo justo igo ban reel bat, esate bana, bueno, gauza bat komentauko zuet, baina bitxartin erropak ipiniko itxuaz, Instagrami modi guzteako, baina ez veganismo eta animalixen maltratu. Orduan kontauko zuet bitxartin, holan ikusi alizeteko, zebestelan ez da ikusiko. Serio, Bai, eta zentzu hortan badala toksiko nire aldetik,
hori, sartzez, alzizkinan igotzezu, eta saiatzen naiz konstiente izaten, eta saiatzen naiz, hori, pentsatzen benetan hau naheten igo edo ez? Me askotan, hori, deseaz, bakizu, momentu batzutan numero batzuk igotzeko, hori berdezula. O zure gauza bat kontatu, edo zure arpeia jarri, edo, beste oso gauza, ez, orduan, hori purdia. Bai, hori da gauza. Hala ere, zu eroso zaude, zentzu hortan hori egiten ere bai, bestela zenuke egingo, ez? Kontua, pentsatu berdula ze baian egiten, ez? Ze baliazio esternoan lortzen saiatzen aizea, edo zure me gusta kantitateak zure determinatzeu, zure edukia baliozkoa dan edo ez, orduan, karo, dinamika hortan sartzen bali mazea, hori toksikoa da. Ja, ulertzen dut bai. Eta orduan sare sozialak, eta sare sozialak askotan horrea bukatzea izu, hori egitea bultzatzea izu, ez? Baina hori da, eizun gauza fuertiena zure burruki gaitxik, adibidez? Nola gauza fuertiena. Osa, dino, da, ibezare sozialetan zure gauza pertsonalen bat kontau birriz ezu bakarrik momentu hortan jentik kaso itxeko eta gero zure burukiaz jarraitzeko? Nire gauza pertsonala kontatzen dutenean da benetan sentitzetelako. Baina esate, venga, igoko niri purriana maskilla, hola, venga, pixkat numero baiek igotzeitzut. Baina, hori aspaldiz dela gertatu, ze kontura unai zer toksikoa dan zentzu hortan, eta egia da, hori, jende, normalian, sare sozialetan, influencerrak, hori deu eta fijatzea limazate, bi joan hasieran askotan gorputz parte bat ikustea zentzu horregatik, bai. Orduan, arreta ditzeko modua da. Eta arreta ditzeko modua da, eta barruan da, atzian da, guztia da, gehatu ite gehala, behiratzen pertsonen gorputz eta juzgatzen gehatzen gehala, ez? Orduan, bai, eta, karo, nik Instagrama hartzen bali maet, eta ikusten bali maet gorputz bat, eta gehatu editu bali maet, eta histori bat gehatzen bali maet ikustea, eta 5 segundu tarratza ditut ikusten, goiti bera pertsona, haber ze tabletakan, edo ze titiaskan, edo ze ipurdiaskan, orduan, karo, Instagram detektatu ite du, eta orduan horretikan jende gehiago irakuste jo, eta orduan horretikan, azkenean gugea, atzian kontsumitzen egianak, eta erabakitzen egianak, zer kontsumitu, zer nahi deun birala izatea, eta zer ez, edo zein nahi deun indarukitzea, eta zer kez, ez? Baina, Jon, gauza batzuk pio, gauza fuerte izuz, esan aktivista modun adibidez, gauza, esanguratzo asko izuz, horrek baino pixo geixa daukie. Bai. Benetan. Bai. Osea, egia da, gauza batzutan, gauza oso fuertea konpartitzen elima naiz, aktivismoan inguruan, eta imagen batzuk elima naiz eskaintzen oso fuertea diana, igual alda jendea konpartitu iteu, eta nintxo bat iristea. Adibidez, oso kontzientziatu da pertsona baten iristea, ez? Baina, gero, publiko generala iristeko, egia esan da, beste gauzatzuk asko zoio funtzionatzeu. Eta, baina dana dao, balore batzutan, hori, juizioan oinarrituta, konparazioetan oinarrituta, eta estetika eta industria estetika horrek proposatzizun kanon horieta, ez? Eta estereotipo horieta. Zer iritzi daukazu adibidez, badakigu sare sozialetan gauza asko, nola esaten da, borratzen dituela Instagramek, esaterako, irudi oso gogor batzuk, edo, gerra kontestuetan adibidez, edo zer ezin da erakutsi eta bar, baina aldiz, gorputzak agertzen direnean eta gorputz biluziak, behar bada horiek bai kentze ditu. Zer iritzi daukazuzuk honen inguruan edo? Zentzu hortan bai, ez da berdinan eskabaten zat, eta mutit batzen zat. Pezoi bat nik aldetera kutsi, eta zuk ez. Orduan, hori ez da ondo, argi dago. Ez? Bere buruakin libre, nahi du nahitia. Gero, libertate faltsu hori bai, ez dakit, hasta ese puntutaino gehan libre, gure gorputza esponitzeko bai. Laik batzun truke, ez? Ez dakit, ze libertate da hor barruan, ze horratzetik beste behar batzu daude, ez? Baina hori ja, beste debate baten sartu guen, instituzio bai, ez dakit, ze OnlyFans bai, ez? Kriston debate totxua da, hor, ez dakit, hortako sartu guen, baina bai, nik uste sare sozialak kontzientziatzeko modua dela, eta kontani adibidez vegano naiz, hor informazio asko lortu izan dut, beste komunikabidetan lortu izan ez dutena, ez? Orduan ere ustez, bai, eta birudi horiek, bai, animaliak hiltzen, o nola gure industria, arag industrian atzian daun hori guztia, benetan, ze realitate gordine aurkitzen daun hor adibidez, egia esan da, Instagramak asko lagundu zin, bere garaian, pasu hori matea. Orduan nik uste beharrezko diala, batzutan uste bai pasaite diala, ez? Eta gaina Instagram horren atzian askotan daude pertsonak rebisatzen, hau, Instagramian publikatzeko duindan edo ez. Bai, bide batzu daude, jendia bere buruaz beste iteula, eta horrek suposatzeu kriston hostila pertsona horren, rebisatzen nahi dan pertsona horren osasun mentalian.
Orduan, eta jendeak oso gaixi bukatzeu Instagraman atzian eduki jarro izatzen, ez? Orduan, bai, bueno, ez dakit, egia esan da, ez dakit erantzuna. Ondo erantzun duzu, bai. Jon, zuri sare soziala kalte edo neitxotzue? Kalte. Kalte? Baina zure biherra da, bai, ez? Nire beharra da, baina, behar hortaz aparte, nik uste txea dakatela, propositoa dakatela, bizioa dakatela, eta horretik egun behar datela horrez. Eta zentzu hortan bizi hori da ingurumena buruz hitz egiten, gero veganismoan buruz hitz egiten, eta gero beste oso sozialen inguruan hitz egiten. Nik uste eta bai altaboz badala, eta altaboz hori, eta bai, desagoatzeko modua da, ez? Azkenia esatezu, azkazua morrua garruan, eta ezula lertu, eta batzuetan esatezu, baina kamera jarriko eta horrian, me voy a cagar en todo. Hori iteko, terapia modu behar eritzet. Baina, badazka, hori bere alde honak eta txarrak. Egia esan da, hori, relazio oso toksiko bat izan sare sozialetatik batzutan, batez ere konparazioen inguruan, adibidez gorputzen inguruan, lehen urtean adibidez egon nintzen nire gorputzekin oso gaizki, eta Instagramak etzin ezer honik egiten. Orduan, karo, hori da realitatea ez da nahi ikusten, ez? Eta sare sozialetan ez estetitzen, zentzu hortan, baina bai konturatu berrea, sare sozialen atzian daula, un arma de doble filo, zango genuke. Ados. Eta zein izan da eukizun polemika handixena eukibozu? Zezuk jarraitzai asko dukezuz eta gainera beti biltxeza, gai polemikoen inguruko edukixei goten. Suposatzot heite eukiko zule? Gorroto mesu. Ez asko. Ez polemika handik ez dut esan. Ez dut ino izan kasartu, egun baten aldala gertatu, eta gertatzen momentuan arpeia eman da esan, aizu, barkau, han kasartu barruraino, baina bengoz ez da gertatu. Ez da gertatu. Egia da, normalian igotzetutenean veganismoan inguruan, edo, adibidez, arrantza industria kritikatu runean, komentaio asko egontzian, no tienes ni puta idea, no sé qué, baina eske, ez dut jeita iruditzen, ez dit afektatzen zero. Orduan, egia da, igual, kritika horiek, posizio kontserbadoreagotik balin batoz, pela biteitela, baina bestalde askoz radikalo batetik balin batoz, eta radikal zentzu honean, eulertzen radikaltasuna dala, narazoan sustraieta jutia, hor bai gehiago afektatzeitela. Nik nire inkoherentzia askat, eta inkoherentziak demostien, pertsona batek demostien errepikatzia, azkenian, mina bateu molestatu ite izo. Porque zu basea konstiente zure inkoherentzia eta kostaite zaizu zure inkoherentzia horiekin bizitzia, eta gero, etortzea pertsona bat eta hori errepikatzea, azkenian zure guai kalteite jo, ez? Hori, obviamente, nire gauza bat nik landu behar dutena nire almohadakin. Aipatu dugu sarreran, Basque Brand sortu zen utela iruzarete, ez? Ginean, bai hori da. Gero hori utzin genuen, eskizton matada zan, eta konturatu ginen, hogeita iru urte genezkan, esaten eski, nik ez denai 12 ordu lan niten egon haitxu. Ja, ez da batera garri, ez da duina. Dana ematen genuen, zan gure ungetxua zan. Eta orduan dana ematen genuen, hori aurreatatzea. Eta gero, konturatzen ginean industria etzeola prest. Zuen balore, bai. Hori radikala izaten, orduan, aginan demostian, akotra korriente, beste noranzkoan borrokan zaiatzen, baina, egia esan da, eta bai, pixat inkoherente sentitzen ginean, konturatu ginean, munduan nahiko ropa bada hola, eta gehiago produzitziak igualetzekala zentzua guztiz, ez? Orduan, eta beste alternatiba batzu azka, adibidez, bera eskuko arropa. Adibidez, bai. Eta orduan, konturatu ginean, igual gure bizioa ez zijoala hortik beste leku batetik baizik, ez? Eta, orduan, nik proiektu utzi nun, eta, sare sozialetan dedikatu nintzen, eta, nire helburua beti izan da dokumentalak egitea. Orduan, ikasten nahi naiz, bukatzen dokumental zuzendari izateko, eta Bartzelonan ikasten egon naiz, eta hori da nire helburua. Eta dokumentalekin nahi naiz. Eta zelan ikostozu momentu hontan gizartin konsumismoan, batez be, erropa eta gauzen konsumismoan... Fast fashiona eta... Bai, mundu hori, zuk adibidez, nire agertzatez, hold the shame, super hold the shame... Olako bidixoen aurrin adibidez, zein da zure reakzin gehiek, imaginetana kontra zauzela, baina... Kendu. Ez que esatet paso. Scroll down da, jazta. Ezin danen kontra borrukatu. Eta hori konturatu nintzen, eta leheno piat kritikatzen. Polemika batzuk izan ditut. Adibidez, ez dakit, pi negali mazue jarri, ez? Jarri, oia negero. Bai, venga, jarri. Zea bat, espaldi, hau, ez dakit, hain dala 3 urte hola.
H&M, osea, jasangarria esala eta batez ere gardena, bere kate prozesu guztia. Hori saltzen dabe, Bai, hori saltzen. H&M, ez dakit irakurreten webin jasangarritasuna. Bai, danak. Baina berari zen egiten kanpaina bat, ez, haiekin. Greenwashing, baina ez ja jasangarritasuna baizik eta gardentasuna. Eta uste gardentasuna balore askoz potentio da. Esatezu, gardentasuna da, esatia, zure kate prozesu guztian zehar, produkzio prozesu guztian zehar, zeiten nahi zean. Ez? Eta orduan zanon, ni de palo. Ni de koña. Orduan zanon, historia bat jarri nun, eta ni 14.000 jarraitzaien eskan orduan, eta txikitu nun posta, oza, literal, se juntzian nire jarraitzaien danak, fielak ziala, loyalak ziala, momentu hortan. Eta kantzelatu nun post guztia. Eta gero berekin, bueno, itziten hori nintzen, baina, bueno. Eta kabreo izan zuaz? Bai, peixka bai, baina, bueno, hain ja astutu da hori. A ber, eske, oza, dino, oso ni jarraitzo joazle bai, bat dulzei data honedanak, atzenin, eske hortik bizidi, bai. Claro, eta ni mundu hortan nago, eta bai idolota bialdiz dominatu dulzeidak. Ostras! Bai, eres un niñez. Nola ez ez? Es que kriston nazka mati desindet. Osa, premios idolora, invitau zen dulzeidak, eta zinen jun. Nominauta, bi, osa... A ber, eske dulzeia bera konsumismoan erregini. Nik epaitxuarik inundik inora, Nik gaizki sentitzen nahi zor, osa, esatezu. Nola juzgatzen, osa, influencer munda puta mierda da, eske hola esate, porque eske benetan ikustea la pantalla natzean da ona, bueno, mintzanik ezin de jasan, osa, ezin det. Zer, demostien, juizioa daude, konparakzioa daude, kompetentzia dago, eta nire askan, nire lagun influencerrak, nire antzekoa iala, eta pixkat mundu ontatik ateatzei iala, eta bueno, bai, edoritze gabe dinamika hauetan, negabez, azkenean influencer mundu honekin, beste gauza txarrazko datoz, leheno komentatu duten bezala adibidez, baina da, oza, premio idoleta jutian nire uste zan, como, hostia, horrible. Eta ez esaten inoiz naizela, jungo, bueno, ez da gizia gertau dan premio ideologi, baina, bueno. Ez dakit. Baina, bueno, Zetan nominau zinu esan. Ze kategorixatan. Bai, lehengua izan zan, arlo sozialian, bueno. Eta gero bigarrena, karo, kejatu nintzen ze, bueno, bai, eske gaina kritikatu nun, publikoki. Esan. Zea, kontua da, nerekin nominatuta zegoela, pertsona, bari, ireki transfoba sana, eta bifoba. Ez da nola esan agun, eski esan da, eski izenak horriblia. Baina... Nor? Eski ez da nola esan. Eski, sin dio hain pixkat lasaitu da. Ya era hora! Bai, lasaitxoa pixka. Ez da nola esan, jode, eski benetan esango nuen. Bai, lasai. Pelabitei, baina eski... Tipa bat. Kontua da hori, publikoki kritikatu nula, arlo sozial guztiak ezintziala kategoria egualean sartu, ze mierda zala hori, gero esponsorrak bai, keston mierda ziala jasangarritasunan inguruan, ordu nien ezin nintzala behaien aurrian jarri. Enar Álvarez, Carla Galeote, Alan El Ruedas, Carolina Iglesias, Inés Hernán. Ez da bat. Eta horiek guztiak zeundeten... Ez, lehengo, 2023an beste batzu gauden, ez da gizien gian. Carlota Bruna, Samantha Hudson... A ber, hori da 2022. Bueno, eta hori, kejatu nintzen, arlo sozial guztiak ezintziala zean sartu, leku berdinan sartu, eta gero bai kejatu nintzen, nik nula nahi konpartitu, nire nominazioa, bifo bat, transfoba irikian. Dilo! Oso ondo! Horrela gustatzen zaiguen. Eta hori, feminista ilustrada. Nor da? Bai, suena, baina ez dakit, ez nekien transfoba eta biofoba zenik. Bai, komentai batzuk soltatu ditu. Ni oindala bitxintan horitzen. Ez zaitela bate gustatzen, da orduan, bueno, hori. Eta gero, bigarren aldiz nominatu ziatenean enekan eskursik eskuteko, ze jasangarritasun kategoria bat intzu. Ai. Gero, eta nominatuta zoden guztia, lagunak zian. Eta orduan esan, baina, eske, nik ezin dut posatu, pertsona oiekin guztiekin, ezin dut. Eta adibidez... Enez gai, nik uste teneizela gai. Ez duzu planteatzen bertara joan beste nominazio bat... Bai, tali hau. Eta diskurtsola potente bat eman, eta ajoderos, edolako zerbait. Bai, hori bai pentsau edo, baina eskik. Polemiko egia da igual. Ez, oza, berrintzitean, baina nola, eba banekin, ez nekala aukera asko irabazteko orduan esatezu, eski jungo naiz, horri hongo naiz ikusten txalengo, ja. Da jazta. Ja. Orduan ez, ikusi nuen hori eneka aukerek, orduan jazta. Ja. Jo, denpori gazteak ukariz. Guazen arrosalire? Guazen Mariana? Itxoin, oso laburrean, lantzen ari zaren bi dokumental, orain aipatu dituzu, bi dokumental egiten ari zarela, hola, oso laburrean, zeintzuk dira, jakin badaiteke? Marmen horren inguruan, dala lehengo ekosistema eskubidea eskala Europa mailan, eta bestia gure urdai gaien, ze, bueno, azkenian UNG muse bat jarri nahi dude hor, eta oso
injusto iruditzen zait, bai naturakiko, bai bertan bizian animalikiko, eta bai bertan bizian pertsonekiko. Eta gira esan da, bueno, dokumentala grabatzen hasi nintzen, da, bueno, urtai bai eta maite bindu nintzen, bai. Oso politxe da. Eta orain movimentuan barruan dago, eta bixet. Vale, bueno, bueltan gurekin izango dugu Maria Blanco. Jesus, baina zer ritmo itxuko hiek, venga hi. Emaio neurra. Bueno, Maritxu, ameta gure asteroko gure kolaboratzaile gogokoena. Zekarrezu gaur, kariño? Kaixo, a ber, hasi berdet esaten, barka hau, hotza fatal lakat, baina, bueno, gai baten inguruan itzein behar, no? Baina jasadet, bai, hasta, Jontxu etorri danez, eta pixkat oso interesanti dela izaten oin arte kontatzen aizen. Bai, oso guai. Oso interesantia, gile esani, bai, gauza batzukin harrituta geratzen, eta justu joa badide zentzura esatezen una, gorputzak tal, jolene ontzea izaten ez, gizonezko baldin batzea zentzura igual, zabalo, emakumiei, belasen, nahi zentzuratu diate, Bai. eta nekan, ipurdillak, txak, osea, lagunketan jarrita da, pak, nahi betitan akendu diteit, osea, tuerkeko dozein gauza, eta hori tuerken ibiltze geanak, eta itezula kriston kurru hartu koreo bat, preparatzeko, eta Eta Instagramak bora hoitxotzu. bai, Instagramak borretotzu. Baina hori segaitxea, jenti Baina ez da Instagrama da, osea, jendea dago atzean. Esaten duena hau ez, hau bai, ere bai. Osea, imaginatzen dut, por defecto ere egongo dela zerbait, baina esketakit. Putada. Eta honekin, gero, bueno, gatoz pixkat, bueno, justu ez, guaino nahi zentzuten, justu YouTubeen Malbert, bueno, zalia naiz, oza, gustatzei bere mierdita. Ni ez bat ere gustatzen Malbert. Ni todo lo que sea así, mierdilla, tal, bueno. Txarto jaustate baina A ber, ikustot. nahi ez dakit nola erutzen zaita, oza, ez da nahi, ez da dezagutzen. Oza, ez da... Ba, jo nondo erutzen zait, pues no sé si me cae bien o mal. Ez que ni jonekin gaina relazio Pixka toksiko pasau ukiet batzutan dejar de... Ez que gauza batzuk pixka fuertiak... Ez que gauza batzuk pixkat... Agobia, unei gauza batzuk, osea, gaizki sentiarazi izan diatzu. Zuzein esaten za unfollow itzazule. Bai, behin baino gehiago, Gero segritaiot eta ejarren segritaiot, es que, osea, gaizki sentiarazteiz batzutan. Vale, kontatu zergatik. Zeaz. Venga, dale. Joder, adibidez, dejar de segri nion baten, Ja, esan berriro, furgoneta. Sartu. Ez que ez da, osea, gero esatet, jo, majo emate, baina gero esatet, ez que gero mierda honen parte izangoa tal, eta hor zea emate, Zer da mierda honen parte? ba, influencerran, zea. Eta horra adibidez, jo, oso guai zeon, furgonetana nik ikusen ditun, jo, kriston divertiduak izan zian bideuak, furgoan egiten, dejar de seguir, porque nik estagat furgoa da, ume puta honen furgoa. Baina hori enbidixi da. Hori mirilla. Baina, da gaina kriston guaia, esaten nula, osea, pues ya me jodería. Yo con 30 años no tengo ni nada. Baina orduan hor gestionatzeko beharra zu daukazu. Baina gero, osea, bideuak, nik ikusi ditutenak, erropak, zea, zure bidaiak, jun, zea, osea, beti nahiko gogorrek izan dia, jo, ez ez dakit zer zehazki, baino... Osea, emototzuna morru... Baina jonen, osea, eukiditu, jo, gauza batzuk esatezula, hostia, esken igual gauza gaizkiten aina, ez da, laia ma, me hace sentir mal en ese aspecto, esaten nula, Kulpabilidade sentimentu kizu. Bai, batzutan, da gero, jo, ikustez igual, jende bat superaktivista dana, ez dezu, ostra, banik igual, baina eske, denbora euki behar dezu, aktivismo hortako, eta... Zentzu hortan, egia da, kulpabilizazioa askotan nire mesutan leno askoz gehiago zegoela, eta zentzu hortan, oain, nire behirada besteleko baten dago, dala sistema aldaketa baten, edo hori gobernuengan, edo enpresengan, ez? Eta hori egia da, ba, leno, bai, nire komunikatzeko modua, eta ez da egite eraginkorra zan, batzuntzat bai, beste batzutzat ez, eta zara kulpa bilatzia. Eta zu, honen responsable zea. Eta, baina ez, osea, erabaki baten aurri atzian, daude, oza, nik esatet, hori, erostezunean, zaran, inditection, xeinen, prenda bat, zero kontzientziakin zure biktima zea, sistema horren biktima. Benetan ez dezu ber hori. Eta zure karentziak tapatzen nahi zea, 5 segunduko zorientasuna iraungo izun prenda bat erosten. Eta hori bai, konstiente izan bergea, aktivismotik, eta esan ze... Noa zuzendu gure kritikak, ez? Azkenean, zuri jartzeizu estereotipo bat, eta estereotipo horre taiatzeko, berdezu, bizitzeko modu bat izan, jasteko modu bat izan, eta hori dana, biktima geha, azkenean hori dana jarraitzen. Eta gaina, biktima horren izan da, eta zoriontasun faltxo hori, edo estandar faltxo hori, eta iristeko momentuan, iristeko hain hori, edo gogo hori, azkenean horrek kriston impactu negatiboak. Bueno, dono dakigu, azkenean zate pertsona batzuk, jarritzaile asko dazkazuenak, eta jarritzailean 100 batek dazkai 2 neurona batzutan, honik ez dakiz pasatzean, zen batzutan ite deu famosua hori askotan esatea ez, pertsona egokia ez dana,
Eta baina adibidez, pasatu da, kanpaina batekin adibideztek enteratu zaten, justu ontxe, aurrekoan entzunun, Malberten YouTubeen entzunun, nola pasadan, influencerrak, entzuen kanpaina bat, agentzi batekin, Bai, 7 viajes. O 7 vuelos. Itxoin azaldu, ze igual entzulek ezakite. Gauza da, agentzi bat intzuten, agentzi bat indute, 7 vuelos, tal, eta zura mesetako porrak, diru falta baldin bazaude, da, hori, baser hori, betiko presa hori, zeia bukau ingoa eta oferta izangoa, Bai, egun, bi egun. bi egunetan eukiko zu oferta Baina oferta zen, viaje bat, kaleko jendarentzako viaje bat, saltzen zuten. Osa, zuek ulertzeko, zan imaginau, Mexikora viaje bat, hotela pagaute, astebete, bertako dana, dietak, no seke, dana pagaute. Vuelo bat pagaute. Vuelu, eta igual zan, 600 €. Bai, porque super mega oferta. Raro. Bai. Baina, bueno. Jende pila bate, claro, zu influencerra zean, porque zuri izan dizute, bai, zu jontzo Walapopen eta gauzak, jozuk badakizu zer dan, oh? Bai. Osa, nahi... Barkatu, bai, barkatu. Bai, osa, nahi bakit zer... A ver... Osa, zu informatzezea, zer... Ah, sí, publi bat inberbazu. Bai, hori bai. Zu publi bat inberbazu, obviamente. Osa, nahi idatzi date enpresa askok, greenwashing iteko, eta ezin izan dut hartu. Osa, zuri? Bai. Plan, jakinda... Ez, bai, kristona. Osa, incluso McDonald'sek idatzi, eta karo, kriston dirupila jartzen zuen bai gainean. Eta karo, orduan, bueno, obviamente, kasu bat izan da... Zima, kriston dirupila, aiama. Bai, aiama. Ja, baina, Jon, €5.000 post bate batik... Danako presio bat. Baina, eske sinesgarritxasune galtzozu, adibidez, hori McDonald's ezazu justo... Bueno, nik ondo nahi loin. Ni etxe eritxinea eta hoien sartu, konstientzia jaukita, benetan, ez dela eserrin, gaizki, eta nire ustez, McDonald'sekin lan itia da puta mierda bat. Eta influencer danak McDonald'sekin lan iteuela, behaiek jakin goben nola loituen, baina nik esan ondo. Koherentzia apur bat, adibidez... Azkenian, 7 vuelos honekin hori pasau da, azkenian zuk, aizea gauza bat saltzen, eta jendian ilusioa, jendian dirua, osa, jendiak igual 1.000 € ahorrauta. Eta ez totzila buelta hau, Eta gero ez dizua bueltatzen, eta hori asko pasatza baita aurpeiko tratamenduak, eta... Claro, aurpeiko tratamentua, askok aurpegia zala ez dakau, nik ez dakau ondo ez, zerre, azteko. Baina, zalare ez. Eta... Migaina bai, ondo daukazuzuk. Bai, ez darrila, gero eta okerro, madre mía. Unos nódulos así, que rebotan. Baina, osea, ez que ikusten amorre batei, jendiak, bueno, influencerrak ez dianako izan nahi dutenak, gauzatzuk saltzen azteia mesedez. Osea, jakin zea izan saltzen, zeine izan saltzen, nahi azala eta aurpeiko gauzakin adibidez. Kriston amorra emateitze. Osa, bakizu zerretik izan hitzaiten. Osa... Akortasari Abril Kolseko indala gitxi grano bat pintxabi bala. Bueno, grano asko pintxau joz. Bueno, hau polemiki behar. Gero ikusi nuen bere granoak zirela, bere. Ez, amen guk, baina amen da bat, literal, holan, rotuladoraz lan ikusten da, Bueno. Ikusten da, rotuladoran erreixa txutxikixe, bai, ikusi, amengo matraian. A ber, eski esan, krema bat... Aknea kontrolatzeko krema bat edo aknea kentzekoa. Eta hemen zuk esan batzuk benetakuk, bale, eta gero beste batzuk pintxau izitxu zen. Bai, gorriz pintatu, osea... Ikusi neban nik horian untzi xoi da zen neban. Estati, ha? Ez que nivela hori da, bai. Ez que ez dit arritzen ere. Gero zuk eduki sortzaile moduan jakin behar duzu apur bat, informatu behar zara, osea, adibidez, lehen aipatu duzune influencerra. Eta probauen bizu, joder, bestia rekomendau orduko, probauen biko da, ez da, eski bestela. Adibidez, bueno, esango dut, proposamenen bat egonda, ez dakizu, baina banku baterako, edukia sortzeko, eta telefono konpainixa batako. Baina hori desberdina ikusten dut. Osea, ez da igual. Banku bati nik ez diot publizidadea egingo, sekula. Nik eres. Osea, como tal bankuari. Kolaborazioan edo denalakoa ikusi daiteke, baloratu daiteke, baina... Ez que, claro, jendeak onartzeu, jakin gabe atzian zer da onda. Ez banku batekin lan itezu orduan, zenei banku asko kidatziate zentzu hortan, ebai konturatu bergea, hori askotan, edo beste gauzatzuk finantzatzen nahi diala, edo arma industria finantzatzen nahi diala, edo petrole industria finantzatzen nahi diala, eta zentzu hortan, hori ez da koherentia zentzu hortan, ez? Orduan, jakin berdeu, hori. Eta, bueno, edo, egunero, astero, proposamenak erizte zizkitenien, hori behiratu berdet. Eta nire, representanteakin, hori behiratu. Nire representantea pixat, portotaino ez dago. Representantea kasuta dana, Hombre, zemate garraitzaile dauzkazu? 200.000 €. Skori lepo da. Manik errepreba nahet, favore. Maria Blanzok, manager representantea. Bide buka garriko el linka argazin. Baina, a ver, 7 viajes honena azkenean ze pasatzen. 7 viajes honekin pasau da, Diru estotzela vuelta. 7 vuelos. 7 vuelos.
A ber, kontu da, piloa Estafa bat jentek, izan da. beran diru gastau dau, eta dirutza nahikotxo, eta jentik, imaginau, uda hontan, zure lehenengo oporrak hartzosuz, gasto, bueno, 700 euro. esanguratzu bat eitxozu, edo mille eta piko, eta gero bastotze diru bueltetan. Eta influencer batzuk arpeixe mondabe, eta legintzen daz laguntzen, eta beste batzuk zein dabe, estorixe borrau, eta ni oporretan oie, jarra. Baina orduan viaje hauek ez dira sekula gauzatuko. Estafa bat izan da. Eta azkenian... Eta enpresa zein zen? Claro, bat, ez bai. zeuken ez zifik, ez kokapen bat, ez numero telefono bat, bakarrik email bat zeuken. Baina Estafa bat. influencer hauei pagatu izan dietela nori. Bai. Ez dut uste bez. Ez, eure pesaben. Bueno, baina azkenian... Bueno, baina nire grazixitxo ez eurek ezabela. Bai, laro Bai. getamar. Eta euren artin pilo bat, nik adibidez, Tapatzen nahi dira. zinezgarritxasune monizetzietenak. Zeintzuk? Adibidez, Nagore Robles, nik berak igote banda nahi, nik... Osa, Nagore Hostia. zoze rekomendea baban, nik sinestu itxene ban. Abril Colsek rekomendea bezkero ez, baina Nagorek bai. Orduan, bueno, edo Estela Grandek, o bueno, asko da. Ostra, fuerte iritsi zai, porque La pertsona Isla hauen Copeña. atzean ere representanteak daude, eta Bai. haien lana ere bada hau guztia aztertzea, eta jakitea norekin ari zaren lan egiten. Eta Nagore No? Dulzeidan konpainixan da, ez? Osa, esan nahi dut, potentiena izango da. Osea, azkenean ordia gauza da, eske jendia engainatzen, jendia gezurretan, azkenean nahiko mundu turbilua eta nahiko mundu... Eta nahi, eske adibidez, idolozta, eske egia da, idolota ez gutia gero hori, nik pila bat admirat, Inar Alvarez, nire referente onditako bada adibidez, eta zatezu, idolota junda, egia batzutan mierda jarraitu inberdezula, osea, Bai. eres parte de la industria de la mierda, hasta qué punto tienes que seguir la mierda, o hasta que... Zezan, etori mene pasatzea hemen iteian evento txikitan, Euskal Herri mailan esatezu, ze puntu arte junber naiz, enaiz junber, noaino merezi dit, ez, nahi, gero, bastante, ez dakit, etzai gustatzen, gero, askotan, esatezula, da on sortzean, osea, porque nire antzerkiko andereinuak esatun bezala, lan mundu danetan daude zailtasunak, zankadila danetan jarriko izue, ez danetan, baina azkenian gure lanian dao ego gehiagi. Orduan, horreina, burrukan, hainbeste ego da hola, esatezula, guau. Eta hemen Euskal Herri mailan ez, gemento txikiak, zuetezea? Ez. Na. Te pasa de... Baina gonbidatu zaituzte... Bai, nixio mehin, bai, baina, bueno, eski ez dut ez da... Ez que zu munduti bizizea, munduti zehar da. Ba, egote dira kotillo batzu, Baina, duzu benetan zabeiz ikusi da horren teretan. Baina egia gero batzutan hori, burbuja horren parte zea, noiz... Osa, ez da, gauzak ondo itia, eta benetan zure baloriak, ez que batzutan zaila dela. Bai, demustian onbertzen planteatzen dana, benetan zure alde, oza, zure balore... Bueno. Alineatuta da, no edo ez. Nik autarte hori amaitxukot esaten, gorka horbizu behin ezabala, koherenti ala bere kontra esanakin. Hoixe. Eta nipe hori zatot. Vale. Koherenti Eta izango, influencerrak de puta madre bizi direla. Osa, increíblea da. Ez que increíblea da. Fuertia da. Ez dut nahi, lanik ez dutenik Eta egiten. bere munduan. Baina de Bere privilegioekin. Bai, oso Askoek ez duela ekiten da baina, nik hau atzenengo polemikio da gero, nik usto gero eta gitxea ia sineztukotela edozein rekomendazioetan. Sinezgarritxasune, hein handi baten ni ez galdu dabe. Baina, bueno, ya está, metxu gutarti, ez? Bai. Listo. Eskerrik asko Maria Blanco Mendizabal. Ezkerrik asko. MM. Ah, no, MBM. MDM. Ia. MBM. Vale. Zer diogu? Zer diozu? Bueno, total, Jon, zuri buruz berretan jarraitzuko, baina ja saltzi alde bat eitxiko pixkat, eta jarraitzuko zure beste alde personal bata. Vale. Elkarrizketa baten kontauzen duen adimen handiko pertsoniza dela. Bai. Zer da hori? Guazen holan hasta bai. Eski zer da hori, eski modu asko daude nik uste hori ulertzeko eta inteligentzia ulertzeko. Eta egia da gauza bat kostaite zeitela asaltzia, batez ere inteligente izate horrek daskan prejuizio guztiak, ez? Guztiegatik. Orduan, bueno, nire ustez da mundu ulertzeko beste modu bat, eta mundua interpretatzeko beste eta gestionatzeko beste modu bat guztiz desberdina. Eta ez da obvio, ez da txarro. Nik uste hori dela. Bueno, gero psikologiko, bueno, enei psikologoare ez askotan aitzeitetenean hau, enei psikologo puntotik gai, mesiketan esperientzitik. Bai, noski. Hori argi eukitzia. Eta hori, baina, bueno, adimen gaitasun handiko pertsona izatez gain, bai TDAH dakat. Bai, nire beste, hori da, eta berdina. Bizitzako beste modu bat, funtzionatzeko beste modu bat, azkenean. Vale. Baina lan dabe elkarrizketa baten kontauzen duen, oza, nahi txegoin holan esplikau, esatzueni negar esasezinela.
Bai. Osa, netzat oso jebia izan zen, ze, justo gaina ETV-en dokumental bat transmititu zen, eta amak esan zin, Jon Torri dokumentalo ikustea zen, que raro, nire amak dokumentala hau ikustera, esatia tortzeko hau ikustea. Urranditanekoa, barkatu? Bai, vale, hori. Ikusita daukat, aspaldi, karo. Bai, indala urteola izango zen. Eta batean ikusi nun da, neharreza nintzen da, ni disimulatzen amazeon hemen, ni sofan, da neharreza nintzen da nintzen, inez neharrez, tetu lertzen. Eta batean junitzen ere gela eta jarri nun, ¿cómo saber si eres una persona con altas capacidades? Eta magos gauzatzen da magostak betetzen ditun. Ostras. Eta orduan neharreza nintzen, enun ulertzen zeba, eta zanun, jon ke puto flipau, isildu zaite, zuetze hau. Zuen jesitza izan, o inteligentia, ez zintza izan. Kaina superdota, esate horrek ja bildurra suposatze zin, ez? Eta baina inkluso. Baina, kontua da hori, zentzu hortan ignoratu inun, zanun, jon, lasai, hau ez da zure etzat, etiketa hau, eta gero gaixi neon, eta enun ulertzen zeba, orduan nintzen psikologa batena, eta ordula ordenian, esan zien, jon, igual hau gertatze zaizu, eta orduan hasi nintzen neharrez, ez nahi profesional batek esatia, benetan, ezagutzen ez dut, etiketa jartzea benetan ezagutzen ez dutena. Eta orduan, hasi nintzen prozesu batekin, psikologoekin, eta alare, enun, esan da, ezin funtzionatu, ze enitun probakin, da probakin arte, hor bai, hasi nintzala pixka gestionatzen. Ze bai, duda horrek, naizen edo ez, baskotan, presio bat jartzeu bai, eta identifikatzea pertsona jakin batzukin, eta gero igual, ez balin basea, identifikazio hori, edo saiatu zehala, ulertu sentitu zeana, igual, oain batean alda, guztiz berrindu, eta guztiz, azkenean ez balin basea, orduan, karo, bildura suposatzeu proba baten aurrian jartzea. Baina, zeba pasa zenuen hain gaizki diot, osea, zuk ze aurre iritzi zenituen, hain triste edo beldurra izateko? Ez, betianik, eta nire inguruko danak, nire lagunak, danak, bakie bitxorraroa naizela, eta txikitatek izan naiz, ez? Baina, pertsona batek esatia, profesional batek esatia, hausea. Ja diagnostiko bat jasotzea? Baina, osa, esaten orduan, gizartik hartzo gule adimen alduko pertsonak bitxorraro modun? Ez, eske batzutan bai. Osa, normaltasun hortatik, eta normaltasun hori bai definitzeko ben orduko pasako genitu, baina normaltasun hortatik ateatzean pertsona oro, pixkatia bitxorraro bezala da, ez? Ni nintzen sentitzen beste bezala, edo, gauzaz desberdin asko sentitzen ditun, bai txikitatik, ez? Natura ulertzeko modua, edo sentsibilitate hori, edo gauzak ulertzeko modua, guztiz erruegina, eta ni pentsatzen nun, txikitatik pentsatzen nun, danak ni bezala funtzionatzen zuela, ez? Eta orduan espektatiba bat suposatzen nun, espektatiba bat jartzen nire ingurukoei, baina gero etzala hola, ez? Orduan gero bai, frustrazio pixka bai basean horren atzian, ez? Orduan, bai, egia esan da, hori, oso gaizki pasan nun, eta inflexio puntua izan zen, erama galdetu zinean Jon Zemou zaude, psikologo prozesu horren barnean, eta nire erantzunion ondo, zuen galdera iguala gaur india zuena, galdetu zinen eramak, eta esan nion ondo, eta momentuan hasi nintzen sudoretiko dola, eta nire izan zen horrible, eta beti kontatzen eta hau, izan zen ere gorputza, ni aterrabitzen nintzen hori esatea, ez? Orduan, egia esan da oso xok izan zen, baina, gertatzen. Ezin jozen lasaitxu, esan nahi dut, ipintzen azura salin eta ulertzot igual diferente sentidu izazela beti, txikitzen, beti anik, bitxorraro esazule, ez dutzen emon lasaitxasun bat jakitxik, hau dauket, oin ulertzot, segaitxik sentidu izaten hau. Orduan eskan probak inda oa indikan. Zintzen psikologo batek esan zen, zuk ez dituzu probak ber. Orduan esan zen, ez ditut ber, bak esate balin bait, ez ditut ber. Baina konturatu nintzala bai ber nula. Eta etiketak, eta hemen etiketa, nik asko babeste ditut etiketak, beti ere representazio moduan jokatze balin badue, deskripzio moduan jokatze balin badue, ez daka efektibidadeik. Adibidez, gaitasun handiko zentzuan, ez? Nei laguntze balin bait, representatu ite balin bait etiketa hori, eta etiketa horrek dazkan gauza batzuk nire ganatu ite balin baitu, eta niretzat lortza ditut, hori positibo da. Baina, deskribatze balin bait nola izan berdeten, eta etiketa horrekin nola jardun berdeten, eta nola relazionatu behar nahi zen, hori ja espektatiba batzu jartitu zure buruan, eta hori ja toksiko da, ez? Eta etiketa hau, etiketa guztiekin, TDAH-ekin berdina, bisexualitateekin berdina, berdin du, etiketa guztiak representazio moduan funtzionatzen balin maue positibo dira. Deskripzio moduan sartze balin maia, orduan jaztakate zentzuek. Eta nire ustez importantia dira, gauzak lortzeko, eta borrokatzeko, eta helburu batzuk lortzeko. Baina beti ere representazio moduan funtzionatzen balin badue, eta guk responsabilitateki hartu balin ditugu etiketa horiek. Zinteresgarria. Wow.
Eta txikitzen adibidez, segaitxe sentitzen zinen diferente. Osa, ze ikuste zendun klaseko beste umiengan, zugandik diferente ikuste zendune. Ez da gauzak reakzionatzeko orduan adibidez, ni pentsatzen modu bat reakzionatu zuela, gero beste batea, ez gero gustutan bai, nahi natura pila gustatu zait, animaliekin eutia pila gustatu zait, futbola jolasten nintzen, baina bai, sin más, bueno, hori jende asko, baina, bueno, gero, hori, beste hobby desberdin batzun eskane bai, zentzu hortan. Baina, bueno, ni baino gehiago nik uste nire amak ikustezula, eta nire amak 12 urtekin bai bializila psikologo batena, esatea, ¿qué tiene este señor? Bai, ostras. Eta psikologo horrek etzin ezer esan, ze kontua da nik gaitasun handiekin TDAH tapatzen nula, eta nire TDAH horrek nire gaitasun handiak tapatze zitula. Orduan, detekta ezina bihurtzezea. Wow. Eta doble excepcionalitate hori, excepcionalitate bikoitz horri, azkenean detektatzeko oso zaila da. Ze, karo, batek gauza bat, karo, tapatzeko, gauza batek beste tapatzeko. Eta nire ama juntzen eskola, aizu, mesez, tipo honek ze, eta esate, ez, ondo gado, jazta. Eta ez, baina, bueno. Bazkenean privilegio bat izan dute bai, hola detektatu izateko, hola identifikatua sentitzeko, ze azkenean osasun mentala privilegio bada, bai, gaur egun, desgraziz, eta orduan gaintxo bertan, ondo, eta zorioneko sentitzen nahi zentzu hortan, ze kontua dagoen jende asko, 80 urtekin, 70 urtekin, Eta ez dakixena. ez dakiela, eta ez diala ulertzen ere, eta nik gauza, gaur egun gertatzen egiten gauza asko, manual bat bezala soluzioa ditzaket, ez? Orduan, bueno, bai, privilegio sentitzeko arrozei da. Eta ze galetu bizu? Ia kontzeptuak bera, gaitasun handiak. Berez, zuk adibidez guk baino gaitasun handiagoak dituzu edo zeba da horrela? Egia esan da, ez da, nik uste bakoitza bere gaitasuna eskala, eta batzuk beste batzu baino. Baina egia da, gaudela 4 parametro neurtzeko inteligentzia hori, eta numero bat atatzen zaizu, ne uste numero horrek ere ez daka esan nahi asko, ze adibidez TDAH bali makazu numero hori, behatzi puntu gutxi izan daiteke. Vale. Orduan, bueno, benetan ebai numero bada, orduan nik uste horrek ez dula adimen handiko pertsonak definitzen, ez? Nik uste espektro badala, gehiago eta bueno, bat goizte bere realitateakin. Baina, bueno, adibidez, prozesatzeko askartasuna edo logika erabiltzeko gaitasun hori bai, adibidez, oso altu emantzizkila, eta gero beste parametro bat, adibidez, memorian zentzu hortan, edo kontzentratzeko kapazidade hortan pixka definitzeula bai, oso gutxi. Eta, karo, batean, unetik, 87 eta batean memoria zentzuan 62 emantzin. Eta nik esan, hemen zauze gertatzea. Ez da, rarua da, eta orduan psikologorrek etzen ikusi, eta esan nion, nik uste TDAH-ak dela, nik uste nun proba, eta esan nik uste TDAH dela, hau, eta nire buruan zentzua zegan. Eta psikologorrek esan zin, ez, kontua da, kriston satelitia zehala, eta nola askar pentsatzezun, orduan gauza jute zeizkizu, da memoria ez dakazu, orduan, bueno, en fin, arrazoi bat emantzin, nire ditzela konbentziu, baina, bueno, konfiatu inun, zaten, konfiatu eta jazta. Eta esan nire palo, orduan jo nintzen beste psikologatena, eta beste psikologorrek TDAH-en probak intzizkin, eta egia da, bueno, proba gai kriston raro eta ziala, prozesatzeko askartasuna hori oso altua dakat, supuestamente, eta orduan grafikan ikustezan maksimo zeintzan, eta maksimo hortatik oso kanpo geratzen zan nire puntuazioa. Orduan izan, horre baina arrez ezin nintzen, eske TDAH, ezin dut normal. Ezin dut normal izan zentzu baten behintzat. Eta baina, bueno, gero kontua da, hori TDAH-ko probaiek interesgarriak izan zian, adibidez jartzen zizkin behaiek esaldi batzuk, eta nik irakurri nituen, koloriak, ez? Koloriak jartzen zin, rojo, azul, amarillo, beltzian danak. Eta nik irakurri nituen aldik eta askarren. Eta hor, bai, puntuazioa pila bat. Baina gero naztu zituen koloriak, hitzan koloria eta letrak, eta orduan nik ezin dituen inibitu, estimulu bat. TDAH-ak adibidez ezin ditu inibitu estimulu batzuk. Claro. Nizuekin hitzaiten nahiz, eta hor zerbait bali ni jo nintzen naiz. Vale. Orduan, karo, zentzu hortan, proba horietan, blokeatu eta gatu nintzen da ezin izan nuen eserrin. Adibidez zeon, jartzezun azul, eta igual zeon gorriz. Nik ezin un gorri, esan rojo. Azgrojo. Hori da, ezin un, egin izan gai. Ezin un inibitu, hori. Eta orduan, kriston raro, eta bueno, bai. Eta orduan, hori. Bakoitza bere realitatekin, bakoitza bere TDAH, oso desberdina dira TDAH guztiak, oso desberdina dira autismo espektro guztia, oso desberdina da dana. Etiketa horretikan ezin gaituzte deskribitu, baizik eta representatu, ez? Eta ze zure
ez dago etiketa bat guztiz deskribitzea izuna zuri. Bakoitza bere realitatea daka, bere traumaska, bere motxilaska, bere, segun ze familietan da zentornotan bizian, errealitate ezberdina da. Orduan, TH guztiak ez berdina. Adiben gaitasuna handiko pertsona guztiak ez berdinak. Eta dana, zentzu honetan, danekin. Eta harremantzeko orduan, honek afekta baitzu? Bai, nik uste baiet. Lagunekin daulan? Bai, askotan, adibidez ligatzeko orduan, egia esan da, asko ez, baina eraniten nun, bestela ezin obligatu. Zer iso? Bai. Bueno, a ver, hori jente asko? Bai, jende asko, baina, bueno, egia esan kostatu izitzaitela, orduan, bueno, oain ez deteraten, bostu urtena eserrean gabe, hasieran kostatu izitzaiten, esatez, hostia, oain nola relazionatzen ez, farretan. Eta ligetozu, oza, eran... Bostu urtean gabe nara, eta bostu urte ligatu gabe. Ez asko, ez da berra handirik, baina... Gitxi ligetozu. Bai, gutxi. Baina, bueno, egia da leheno hori asko zerreixo zala, eta hasieran leratia zutzen unien esan dut, bain ze. Osa, ez dakit nola relazionatu, ez ja ligatzeko orduan, baizik eta nire lagunekin, esatezu. Ez que ez dakit farretan nola relazionatu zuekin. Bakarrik farretan, oza, bakarrik esparro horta juteta. Bai, egia da nire epoka izan ditut, hobeton lagunekin edo ez, baina, bueno, nahiko darri azkenian pila meiteet, eta niretzat oso importantia dira, eta bueno, baina bai, kontu da, farretan batez ere. Bai. Atik... Nik hemen zora garrik usten zaitut, Ez, ondo, oza, puta madre, oza, relazionatzeko gaitasuna bakat, Oza, eta relazio gabe, magatian batzutan, ba hori, igual... Zein izan da zure teknika estrella adibidez? Zer, ligatzeko? Guk dauzkagu batzuk, Bai, a ver. Gero, a ver, ez dute funtzionatzen, baina... Gero ez herrin barik, Bueno, ez. Ai, baratira! Baina dinot. Baina dinot, horrek teknika... Oain farran ez ligatzen. Parkatu baina joztitxoz erabili. Ez ditasko ligatzen, esan da. Baina ze teknika erabiltzozu? Ba, Instagramian arraziatiko, bari ez. Eta hori erantzutei jendia, horrekin. Baina ez. Bueno, guztiok egin izan dugu, eta mete digo. Hemen nire inkoherentziak, gorka aurrizuk nola esan zu? Ezakitzu. Koherente kontraesanakin. Ahí estamos. Beti koherente kontraesanakin. Eta bueno, ligatzeko aplikazioak ez ditut erabiltzen, baina bai da bat erabiltzet fil izen haula. Ez que ino, ez abestu ino. Zikun ez ditxas proba horrek aplikazio. Eta gila esan da hor jende oso guaia. Bai. Baina, nola da Fil? F-E-E-D. Hor bakarri nao. Ja, karo, orain mundu guztia jakin behar du. Baina, bueno, hori. Eta oso irikia, jende oso irikia da, baina mutil baineska. Eta gila esan da, jende guai aurki dut. Baina ez de tasko. Jo nahi bozu etopau, bakizu ez deskargo bizen. Edo bestelan, reakzio bera argazki bat. Bueno, ez horrez de kaso egiten. Baina ez. A ver, es que pioa jarraitza edo, oza, igual ez enteretan. Ez nire ustez ez da justua nerekiko. Baizik, oza, zu nahi esautzia zua sako, eta nik zuri ez. Karo! Haute mazo bat da, Beste egun baterako utziko dugu. Bai, baina itzik behar dugu honen inguruan. Ez, porque, bueno, egia da gu, bueno, pertsonai publiko ez dut esango, baina Euskal Herrian apur bat ezagunak bai bagara, eta nik bai pentsatu izan dut. Ai, jo, igual... A ber, nik nonos bai pentsatu izan, eta adibidez, baton batek esagoztenin, adibidez aurreko baten pasa baten, herriko batek esagozten, bakizu kapitulo danak entzuto dituazla, eta pentsanoan, ostras, eta berai bezanotzen, orduan pixkate zautzen oso. Karo. Eta ez herritxik. Entzuten nahi Igotzen duzu foto bat ola itxuroso, politezak izter, oza, ez, en plan, ipurdia erakusten, baina... Zeman like? Zure selfie bat. Zemat like? Estorixan, adibidez. Estorixan, zeman like, aprox. Ez da egit, ez... Gitxo gora bera. Lenguan behiratu nun, bat, lenguan udean igo nula, atatzeran etxakurra eta ni mendikan bera. Bai? Joder. Eta mila busteun nola eskan, bai. Storixetan mila bosteun. Bueno, a ver, 200.000 jarraitzaile dauzka. Ez que kontu da hori, adibidez, historia horiek jende asko nahi atxeia. Horren nahi du esan hori, jendeak gratuitea, lehen osan detena. Gratuitea bira, orduan Instagramak detektatu eta budatu inzala, orduan erakutzite dugu gehiago. Eta orduan ba hori. Fijau itxez alaiketan, oza, tipo, behitxutxoz. Batzutan bai. Eta erantzunak eta? Ez que normalian jende reakzionatu iteu, eta ez da konstiente nahi reakzioak ez zaizkitela iristen. Zer itxik eza? Osa, ez dia iristen. Osa, zu bat bidaltze bali maia zu, nahi ez zait iristen. Bai? Ez. Ez? Ez, porque Osa, jarritzaile bat jakin batetik aurrera usted kendu iteuela hori. Orduan nahi zaizu, bueno, ez zaizu ateratzen ja. Bueno, hemendik aurrera, zuak bidari bidarrean, eman like. Ez? Eres estetiko. Se kontua desagertu iteia laikak. Osa, lehenengo bostak ateatzea eta gero ya bestiak desagertu iteia. Claro, es que como no me pasa. Orduan, bueno, filen da jazta. Vale, hortxe. Vale, total, entzularen galdera.
Bueltan entzulearen galdera. Entzulearen galdera. Vale, bueno, Karis, entzulearen galdera. Venga. Ole, a ber. Gure lagune galdetu dau. Alexa, rdui. Noizbait bizi izan duzu esperientzia sobrenaturalek? Eskerrik asko, Alexa. Ai, Alexa, eskerrik asko beti niri musiki pintxaren. Alexa. Alexa, rdui. Rdui. Que erantzuna oso da, ez. Esto zu bizi zen. Agnostiko naiz, este tukatuko benetan gauza, Google, obviamente, existitza zerbait Google lertu ezin gai ez geana, baina ni pertsonalki tan esperientziat ikusita, ez dut bizi izan. Ez dauket gogun. Nik esan bar nuena, nik badaukat erantzun bat. Bai, nik izan dudan esperientzia sobrenaturala izan da, orgasmo bat izatea lotan. Bai, egixe. Hau, lehenengo denboraldia hartan kontatu izan nuen, baina eske duela gutxi ere pasa zitzaidan. Te lo juro, benetan. Baina hori la hostia da. No las creo. Bueno, la hostia, dices... Aitzi, no las creo nada. Que benetan. Baina... Benetan. Agur izango zugu zuri eta ikusentzule danei, ze datorren astin bueltaukoa. Oparia daukagu. Oparia. Oparia. Toma. Jon Kerreak opari bat zuretzat. A ver. Vale, oparia! Wow! Ole! Zure goxitako kafesnetxu hartzeko. Bueno, ez dakiz hartozun. Letxa bena. Bakarrik? Ez, zakin, krema kakaoete eta datillekin hor, batidu. Ai, me encanta! Datillak. Me encanta! Datilla eta krema kakaoete. Literal, da txokolati? Dati edo txokolatiaz? Ez? Dire bizixu. Daukazu datila aurpegi bat, bale? Buah, zu izango bazina frutu bat, izango zinateke datil bat. Datil bat. Zu platano bat. A ber, hori esango zu zara platano bat. Bai, zu platano basa. Edo kaki. Platano edo kaki. Mayuki bat. Mayuki xe. Marrubia. Ai, ez daizkiz gustatzen. Ai, bueno, es lo que... Baina marrubi naiz. Mayuki arpexe duk, ez? Bai, pixka bai, Mayuki arpegi. Bai. Mayuki arpegi. Bai, nitzako bai. Zugo jare zara pina bat. Boa, literal! Eta Maria... Marakuya. Increíble. Marakuya. Euneko. Bai. Ez da izena, baina, bueno. Marakuya. Almendra, tia. Almendra? Bai, tu ya está, Maria Almendra. Eta es que zara plátano. Literal, bai, literal. Perfecto. Me encanta. Bueno, benetik, platanoak, datillak eta mayukiak agur esaten dizue. Eskerrik asko, Jon Karaga. Eskerrik asko. Oso gusta. Vale. Nertziz, bai. Bai, zera zuri. Ba, eskerrik asko etortarren, eskerrik asko zoi ikustarren, datorren astin geixa, jarraitzu zarez esaletan. Aio, mayukiz. Agur. Agur. Agur.